gure buruetan, ez dakit, aipatzen ditugunean, gerra garaian baratze urbanoa nola sustatu zituzten amerikarrek edo inglesek, eta ez da sekula agertzen beltzik. Noski, hori dago lotuta, beltzek jasan duten desjabetze basati baten historiarekin. Beltzak dira jende bat harrapatu, esklabo bihurtu, preso hartu, bidean pila bat hil, eta Ameriketara, edo Europara ere, eraman dituztenak. Baina zer egiten zuten Afrikan? Esklabo horiek ziren bahitutako nekazari afrikarrak.